Bai, ya está. Ya. Bai, Arratsaldeon. Bai. Arratsaldeon ikus-entzuleok. Hernani eta Cisnerosen arteko errugbi partidua ikusteko aukera izango dugu lauetatik aurrera, hemen zuzenean. Hernaniko errugbi elkarteko kideek egingo duten streamingari esker. Eta tira, horren aurretik hala ere ekitaldi berezi bat antolatu nahi izan du Hernani errugbi elkarteak. Pasaden abenduaren 18an zendu zitzaigun Juan Rodríguez Laburu, eta omenaldi xume, baina hunkigarria egingo diote, bai jokalariek, klubeko ordezkariek, baita armaia guztiak ere. Kolpe gogorra izan zen, Hernaniko herriarentzat, eta bereziki herri honetan errugbia maite dugun guztiontzat, Juanitoren heriotza. 39 urtez jarraian izan zen Hernani errugbi elkarteko presidente, eta denbora luze horretan erakutsi zuen konpromisoa eta jarraikortasuna klubaren aldeko lanean, baina erakutsi zuen baita ere egiteko modu berezi bat, beti hurbilekoa, atsegina eta eskuzabala genuen Juanito. Hitzekoa eta zuzena, sekula ez zitzaion irribarre bat faltako ahoan, bihotza beti klubaren eta bere jendearen alde. Presidente izateare utzi ondoren ere beti entzuteko eta laguntzeko prest agertu zen, beti ondoan, jarrera eraikitzailearekin. Hernanik errugbian izan dituen kirol lorpenetatik harago, berak utzitako arrastoa baloreetan oinarritutako ondare bat izango da. Ekitaldi honekin klubak eskerrak eman nahi dizkio Juanitori, egindako lan guztiagatik, elkarte hau zaindu eta hazten laguntzeagatik. Klubaren historiaren parte geratuko da beti bere izena. Orain jarraian jokalariak pankarta bat eskuan jaitsiko dira landareko zelaira, eta lore eskaintza bat ere egingo zaio, eta minutu bateko isilunea ere izango dugu. Erreferentzia bat izan zen Juanito Rodríguez errugbiaren munduan, ez bakarrik Hernanin, baita Euskal Herrian ere, gogoratu hegoaldean Euskarianseko presidente ere bazela, eta Hernanin hain zuzen ere horrelako partiduetako kronikak ere idazten jarraitu zuen, zorrotz, beti bezain zorrotz, eta orain omenaldi xume batekin aitortu nahi du hori klubak. Duela aste batzuk hileta garaian ere azken pasioa egin zitzaion, jendetza bildu zen orduan, eta gaur ere, seguru bere senideek ere klubaren berotasun guztia jasoko dutela. Gaur eguna hotza eta euritsua, putzuak ere nabari dira zelaian, ea partidu bikain bat ikusteko aukera dugun, eguna hotza izanagatik ere berotasuna nabari da hemen. Jendea gogotsu dagoelako. Ez da pasatzen.
Arratsaldeko 4etan hasiko da partidua. Gogoratu, esan bezala, horren aurretik, Juan Rodríguezi omenaldi xume baina hunkigarria antolatu duela Hernani Errugbi elkarteak. Pixka bat lehenago hasiko da. Beraz, Laister jokalariak pankarta bat eskuan dutela jaitsiko dira errugbi zelaira. Zelaia euri zaparra da handiak egin ditu eta putzu ugarirekin dago gaur. Baina nea partidu polit bat ikusteko aukera dugun. Ni ondo bani manako zelbueltatuko. Etxea bueltatu da? Bueno, serían socio de Jabaya. Ni pensatzen dut, eske ez da partea, ez bi. Eske ni esan zetan. Zuek. Orduan jokatuko da. Bakarra, baina beste zegoen horretzago ez. Jarraian, baina narra biharria bi egun osoa. Bueno, egun osoan igual ez, baina ameketatik zazpita, bat egun behar. Bi egun. Zaten, gautu guztieko... Ameketatik zazpita, zazpitatik sortzita ez da inoan jungo, eta zazpitatik anamaiketa enteratzen baina segurtasunekoa ez da horra, igual orduan agertzen dira. Baina esaten bi. Jendea pixkanaka hurbiltzen ari da Armaietara, Landareko zelaira, beti bezala giro polita espero dugu hemen. Zaletu ugari etorri da, partidua ikustera, beste behin. Eta Laister astekoa da Juan Rodríguez, Hernaniko lehendakari izandakoari omenaldi xume hori. Jarriko bazinaten ez da, zazpeta bezan, denak jatean. Ez dugu gani. Zelakin da? Eskatu dute itzordua Marisolekin. Como decíamos, comenzará a las 4 de la tarde el partido entre el Hernani y Cisneros, pero brevemente, primero se le hará un homenaje a Juan Rodríguez, presidente de este club durante muchos años y fallecido lamentablemente hace poco. Una persona que estuvo vinculada al rugby durante toda su vida, fue durante 39 años presidente del Hernani Rugby Club, una persona amable, cercana, que ha dejado una huella muy profunda en este club. Beraz, hortxe datoz jokalariak, pankarta eskuan dutela datoz, agur eta ore, Juanito, hori irakur daiteke pankartan, momentu hunkigarria, momentu honetan. Badatoz bi taldeetako jokalariak maldan behera eta jendea zutitzen ari da. Juanitok zuen maitasunaren erakusgarri. Txaloak entzuten dira oraintxe bertan. Txalo zaparra da. Jokalariak zelaira inguratzen ari dira.
kapitainek lore sorta bana dute eskuan. Eta omenaldi hunkigarria, merezitakoa Juanitorentzat, Juan Rodríguezentzat. Hainbeste urtetan, hainbeste lan egiteagatik, klub honen alde eta errugbiaren alde. Zelaira hurbilduko dira eta ondoren minutu bateko isilunea egingo zaio. Hor dugu pankarta handi bat eskuetan, agur eta ohore, Juanito. Ikusleak zutik. Eta txaloak etengabe. Bai. Horrela eman izan dio klubak eskerrak Juanitori. Egindako lan guzti horrengatik. Eta minutu bateko isilunea izango da orain. Isilunearen ondoren, berriz ere zaparrada handi bat entzuten da hemen, txalo zaparrada. Eta orain kapitainek aldamen batean jarritako pebeteroan, lore sorta bana jarriko dute. Lehenik eta behin senidei lore sorta emango diete eta hor dugu loreak uzten ari dira. Eta txalo zaparra da berriro, pebetoren ondoan loreak utzi ondoren. Agur eta gore Juanito, ea partidua laizter astera doa. Ea arratsalde bikain batez gozatzeko aukera dugun, partidu on batez. Hori izango bai da, seguruenik, Juanitori egin dezaiokegun omenaldirik hoberena. Partidua hasiko da, arbitroaren audioa ere badaukagu, beraz, gozatu dezagula eta ondo izan ikusentzuleok.
Ondo, Hernani, ondo, venga. No tiene balón ni lo bajo. Hernani, venga, venga, venga.
Va muy fino el niñez. Va muy fino. Opa, loco, opa.
Bulta, Hernani, bulta! Hernani!
Jo, aurten bai, aurten ustagarra izan behar dugu landaren. Normalean elkartzen gara ostiralero landaretokin eta entrenamendu saio bat, hasiko gineke jolas batzuekin beroketa bezala eta gero bigarren parte bat egingo genuke partidua bideratuta dago, bai partidutxo bat eta ariketa teknikoagokin. Niretako funtsezkoena da elkarlana, egin bat, lagunak egitera eta jokoen bitartez barrubi mundua ezagutzea eta ikustea ez dela hain arriskuko jolasa edo hain agresibo jolas bat. Baizik eta jolasen bitartez ikasi daiteken jolas bat bai dela. Nik esango nuke gehien bat, kirol bat fisiko edo aktitude guztietako jokalariak jolastu daitezkeen joko bat dela eta orduan oso inklusiboa den jolas bat dalako eta lagun min asko egiten diralako gehien bat.
San Carlos. ¿No te suena? Ni San Carlos no. Y mira luego, bueno, eso jugamos en el centro de la ciudad, en el centro, en la ministeria, con un vallado de hormigón, jugábamos ahí. Luego iba a un campo fuera, y luego no te otro, de la comunidad, y no sé. San Carlos me suena. ¿Dónde suena San Carlos? ¿Dónde suena San Carlos? Colegio Mayor. Venga, hombre, venga. Venga.
Hernani, venga. Pero tú dónde vas, ¿en 20 metros o qué? Señor, Román.
personas que sufren contrario.
Cocine ya, un poquito.